Arratsalde on guztioi. Eskerrik asko jardunaldi honetara bertarazagatik. Ongi etorriak. Dentro del contexto sociopolítico actual, gaur egungo ingurune soziopolitikoaren barruan, ni presidente naizen elkarteak helburu batzuk ezarri ditu jarduera batzuen bitartez, eta helburua da lankidetza sustatzea beste estamentu batzuekin gizartearen barruan, eraikuntza nazional bat egiteko Euskal Herri independiente bat sortzeko. Hau da, barkatu kanal bat euskera, bigarrena inglesa eta hirugarrena euskera. Barkatu. Cada vez es más evidente. Gero eta begibistagoa da Euskal Herriak beharrezkoak dituela bere bideak subiranotasun osoa lortzeko. Eta horregatik ezinbestekoa da egoera aztertzea, hainbat naziok, estatu gabeko naziok bizi duten egoera aztertzea, eta ze jokaleku egokiak dauden eta bideragarriak dauden praktikan jartzeko, erabakitzeko eskubidea. Autogobernutik independentziara izeneko hitzaldi sortan, Alkartasuna Fundazioak antolatzen duena, gaur bigarrena egingo dugu. Eta hemen aztertu egingo dugu erabakitzeko eskubideari buruzko gaia jorratuko dugu estaturik gabeko herrialdeek dutenak, hau da erabakitzeko eskubidea printzipio demokratikotan oinarrituta. Eta baita ere alderdi finantzeroak estatuen ondoren gotzan, suzesioan. Horretarako ditugu bi jurista aditu nazioarteko zuzenbidean, Quebeketik eta Esloveniatik etorri zaizkigu. Lehenbizi, Monsieur Durpek parte hartuko du Quebec eraketaren edo konstituzioaren sortzaileetako bat, eta bere kezka nagusietako bat gaur egun, bera nazioarteko zuzenbide irakaslea da Montrealgo Unibertsitatean subiranotasunaren aldeko intelektualen elkartearen sortzailea, Parti Quebekoaren kidea, haren bozera mailea izan da nazioarteko harremanetan parlamentarioa, Quebeceko legebiltzarrean eta hizlaria eta ponentea, baita ere gogo eta estrategikoa egin denean Quebec eratzeko. Baita ere sustatu du Quebecen eraikuntzaren baita ere bloke Quebekoaren batzordeko kide izan da, eta baita ere Kanadeko legebiltzarreko diputatua ere izan da, eta ere gubernu arteko kide eta baita ere atzerriko gaietarako hizlaria. Baita ere aditu gisa izendatu dute hizlari gisa Kataluniako parlamentuan parte hartzeko egingo den konsulta soberanistaren parte eta aholkulari izateko. Bigarrenez, Ana Stanek izango dugu gure artean. Negoziatu egin ditu hainbat akordio inbertsioan, arloan eta baita ere Esloveniako ekonomia ministerioan, eta besteak beste, gainera Ana Stanek Andrea nazioarteko abokatua da, Eslovenian jaioa, eta Europako Batasuneko nazioarteko eskubidean lizentzia du ekonomian eta komertzioan Australiako Hego Galesetik, zuzenbide komunitarioko aditua eta baita ere Cambridgeko Unibertsitateko irakaslea da. Bere lana izan da Cambridgeko Unibertsitatean nazioarteko zuzenbidean, eta baita ere alderdi finantzarioak landu ditu estatu ondoren gotzan, eta lan horri esker Kroazia eta Eslovenioak erabili egin zuten Jugoslaviako Jugoslavia zegoenean 1991an bere tesia argitaratu zuen International Law Journal izeneko aldizkarian. Tratará en sus Ana Stanek Andreak landuko du bere hitzaldian zeintzuk diren estatu ondoren gotzaren alderdi finantzarioak. Bi parte hartzen ondoren eztabaida bat sortuko dugu, eta moderatzaile izango dugu Jose Ramon Bengoetxea, hemen dagoena nire ezkerretan.
ia mundu guztiak ezagutzen du, alare esango dut, zuzenbide lizentzia duela EHU-tik, Edimu Murgorko Unibertsitateko irakaslea, Integrazio Europarreko irakaslea, eta baita ere EHU-ko Euskal Nazionalismoa 21. mendean masterreko zuzendaria da. Besterik gabe hitza emango diet hizlariei, espero dut hitzaldiak eta eztabaida interesgarria izango dela zuentzat guztiontzat. Eskerrik asko. Jean Andreok, posten nau dedido, Euskal Herrian egoteak. Agurik berenoak Quebec etik eta askatasunaren alde borrokan ari diren gutien. Et un mot en français. Eta frantsesez eskerrak eman Lorenari bere gonbidapenagatik, hona etortzea gonbidatu gaituelako Euskal Herrira, eta hain Iruñara gonbidatzeagatik, hain hiri ederra, benetan ohore handia da hemen zuen artean egotea. Eskatu didate erabakitzeko eskubidea hitz egiteko. Erabakitzeko eskubidea, nola esango litzateke euskeraz, erabakitzeko eskubidea. Hoxe. Eta pentsatu dut interesgarria izango litzatekela zuentzat entzutea nazioarteko eta konstituzio irakasle baten izenak 30 urte daramat horretan lanean, eta emakume gazte bat ezagutu dut Euskal Herrikoa, eta interesa zuen galdetzea. Guri gustatzen zaigu legaltasunari buruz hitz egitea, autodeterminazioa hitz egitea hainbat lurraldetan, eta horixe da zuekin partekatu dezake danak gaur arratsaldean nire esperientzia hitz egingo dizuet, baita ere politikari gisa duen esperientzia, parlamentari gisa, noski, Kanadako Parlamentu Federalean eta baita ere Quebeceko Asamblean dudan esperientzia. Ze eskarmentu izan dudan eta aplikatu nahi izan dudana praktikan, hau da eskubidea, autodeterminaziorako eskubidea eta erabakitzeko eskubideren inguruan. Eta hauxe da hain zuzen ere Quebeceko pertsona bat gonbidatzeko unea ze. Arratsalde honetan mozio bat egon da gure Asamblea Nazionalean, non alderdi guztiek ados egon dira eta errepikatu egin dute Quebecek eskubidea duela autodeterminazioa izateko, ze berriz ere Kanadako gobernuak eta hemen ere gertatzen zaizuen bezala Euskal Herrian eta baita ere Katalunian eta Galizian gertatzen den bezala Madrilekin, Parlamentu Zentral horiek esaten dute guk ez dugula eskubiderik erabakitzeko, beste batzuek erabaki behar dutela guregatik, gure herriengatik erabaki behar dutela eta guregatik erabaki behar dutela ze egoera politikoan dugun, ze baldintzatan egon behar dugun, hemenago beraz hitz egiteko horri buruz, erabakitzeko eskubideari buruz, eta hau da nire laburpena frantsesez dago, baina ingelesera itzuliko dut kasu honetan. Hasiko naiz sarrera labur batekin, data importante batzuk emango ditut Quebecen historian, zuek ulertu dezazuen zeintzuk diren sustrai historikoak. Zeintzuk izan diren azken 40 urteak nola borrokatu garen herrialde bat izateko, eta baita ere nola borrokatu garen erabakitzeko eskubidea eta autodeterminatzeko eskubidea izateko, baita ere nazioarteko zuzenbidez hitz egingo dut, ze guk eskubidean dugu erabakitzeko, herri guztiek dute erabakitzeko eskubidea, eta horrela esaten du nazioarteko zuzenbideak hitz egingo dut, nazio batueko karteri buruz, eta baita ere beste nazioarteko
Quebeceko lege batzuei buruz, kultur eskubideak, gizakien eskubideak, baita ere Helsinkiko legeari buruz ere hitz egingo dut. Azken bertsioa, hau da, autodeterminaziorako eskubidea eman diguna, eta iruditzen zait oso aplikagarria dela, eta oso belgarria dela Europan, noski, eta baita ere aipatuko dizuet ze iritzi konsultiboa duen nazioarteko justizia auzitegiak Kosovoren gaiari buruz, non auzitegiak iritziak eman zituen, iritzi funtsezkoak eman zituen, eta guk asko ikasi beharko genuke horri buruz eta aplikatu gure buruari guk burujabeak izan nahi dugun herrialdek aplikatu beharrekoak eta nola egin beharko genuke. Hau da, adierazpien alde bakarra unilaterala eginez independentziaren arloan. Gero baita ere hitz egingo dut estatuko zuzenbideaz eta Quebeceko zuzenbideaz eskubideko erabakitzari dagokionez. Auzitegi nagusiak 1989an erabaki zuen, edo iritzi bat, ebazpen bat eman zuen, non auzitegi horretako 9 epailek esan zuten aplikatzen den legea Kanadan eta konstituzioa esaten du, eta hori esan zuten epaile hauek guk eskubidea genuela independente izateko nahi izan ez gero, horrela egin nahi bagenuen, hau da secesiorako bereizketarako eskubidea genuela. Gertatu zen gobernuak argitasunari buruzko legearekin esan zuen tribunalak emandako erabaki hori ez zela oso argia, eta argitasunaren legearekin ikusi zen nola Quebeceko asamblea nazionalean erabaki genuen, praktikara eramango genuen autodeterminazioaren eskubidea. Hortik aurrera mozio bat etorri zen eta aho batez onartu dena gaur arratsaldean Quebecen gure asamblean hartutako erabakia da, eta bukatuko dut esanez, gure buruz hitz egingo dut, Quebeketarrei buruz eta euskaldunei buruz. Horrela bukatuko dut nire gaurko aurkezpena has gaitezen beraz data historiko batzuekin. Ez naiz gehiegi luzatuko, ez naiz 17. mendera arte joango, fundatu zen Quebeceko hiria, baina importantea da independentzia mugimendua ulertzeko Quebecen importantea da 1968 joatea Quebeceko partiduak, Parti Quebecua sortu zen data gaur egun gobernuan jarraitzen duena. Guk gobernatzen dugu gaur egun Quebecen, naiz eta minorian gobernatu Quebecen. Parti Quebecua eskuinetik, ezkerretik eta zentrotik sortu zen, mugimendu sozial batzuekin batera denok nahi genuen Quebec herrialde bat, aske bat izatea. Fundatzailea René Lévesque karismatiko izan zen, gizon zoragarri bat, eta 1988an zendu zena, hiltzena. 1976an, barkatu 91an, alderdia sortu zen 1978an, eta guk hauteskundak irabazi genituen, eta 1976an sartu ginen gobernuan. Urte horiek guztiak oso importanteak izan ziren gure historiarentzat, Quebecen historiarentzat azkenik, Quebeketarrak aukeratu genuen, nahi genuen gobernuan, orduan gaztean nintzen, eta gogoratzen naiz emozionante izan zen, ze hunkigarria izan zen guretzat, hauteskundak irabaztea. Zergatik, prozesu baten hasiera emantzelako orduan. Oraindik ez da prozesuari burutu, oraindik ez gara herrialde aske bat, baina horretan lanean ari gara. Beraz, nik esango nizueke optimistak izan behar dugu. Ze herrialde bat izateko horretan lehiatu egin behar dugu, gogor egin behar dugu, optimistak izan behar dugu, eta sinetsi egin behar dugu, hori gertatu behar dugu. Hori da nire aurkezpenaren mezu funtsezkoena. Eta zergatik esaten dut optimistak izan behar dugula, ze 1980 egin zen lehen referenduma Quebecen, eta kontsulta
horretan galdu egin genuen. Referendum zaila izan zen, baiezkoak 40,4 izan zuen eta ezetzak 49,6, beraz galdu egin genuen, zati batean zikin jokatu zelako, beldurra sartu zitzaion jendeari, arrazio ekonomikoak zirela medio, baina galdu egin genuen. Eta zergatik itzuli ginen gobernura 1981 batean, Parti Quebekoa oso gai zen ekonomia ikuspegitik eta ekonomia auzia konpontzen oso jaioa zen. Parti Quebekoa delakoa hortik aurrera gobernua, Kanadako gobernuak Kanadako konstituzioaren errepatrazio unilaterala egin zuen gure baimenik gabe gu, provintzia bat izaki, 6 milioi biztanle izanik, Kanadako biztanlerien 25%, zer esan ziguten, ez zaudete ados konstituzioaren aldaketarekin, horrelakoa da bizitza. Guk nahi dugu horrela izan dadin, guk ez bazaudete ados erabakiarrekin, bizitza horrela da. Benetan ikaragarria da demokrazia batean bizitza da, eta horrela funtzionatzea. 1982ko aldaketa unilateral horiek konstituzioan ez dira oraindik onartu, Quebecen orain arte egon diren gobernuak ez ditu onartu hezkuntzan eta kulturan egin ziren aldaketa unilateral haiek, baita ere hezkuntza alorrean implizituki gainera aldaketa legalak eta juridiko funtsezkoak egin ziren, beraz historikoki urte hartan 1981 Kanadako konstituzioaren repratazio unilaterala oso une tristea izan zen Quebecentzat, zergatik ze nahi zuten, nahi gintuzten konstituzioaren barruan berriro sartu, nahi zuten gu berriro erreforma konstituzional horretan sartu. Gero saiatu ziren beste ideia bat saltzen, hau da, gauza batzuk aldatu egin zirela, akordio bat iritsi zen geroago, Charlottetowneko akordioa, Gomiteko akordioa, eta hortik aurrera iritsi ginen bigarren erreferendum horretara. Hor berriz ere galdu egin genuen, baina garaipen bat izan genuen, konsulta hori egin ahal izan genuela, horrela frogatu genuen oraindik ere erabakitzeko eskubidea genuela, 1982an erreferenduma egin zen, bigarrena eta modu horretan Kanadako gobernuan, pozik zeuden, konstituzioa errepatriatu zutelako, berriz ere gusartu gintuztelako hartzalderen barruan, baina gu borrokan jarretu genuen. Eta lortu genuen bigarren erreferendum hori egitea. Eta jarraitu genuen esaten guk ez dugu konstituzioaren aldaketako onartzen, emendakinak onartzen, eta guk erabaki nahi dugu gure kabuz, noski. Beraz, Quebecen botoa eman zen orduan aldaketa konstituzionalen aurka. Nolabait ezezkoa eman zitzaien aldaketa konstituzionalaiei. Kanadan ematen zuen bildurra ez zegoela, hau da, Quebecek autonomia gehiegi genuela, eskumen gehiegi genituela Quebecen, Kanadan beldur horri zuten, baina Quebecen kontrakoa zen, kontrakoa gertatzen zen, argi eta garbi zegoen, aldea ikaragarria zegoela, guk nahi genuen autonomia gehiago eta eskumen gehiago izan, noski. Horregatik, esaten ari nintzen bezala, borroka hori medio, berriz ere galdu egin genuen referendum hori 1982an, 1983an berriz indartu egin zen, kausa soberanista eta erreferendum bat egin zen 54 eskainu edo aulki 74 horietatik, Quebecen 74 horietatik 54, hau da guztira 108 aulki horietatik, 54 esaten dudan bezala, 54 eskainu, presente zeudenak asanblea federalan, Kanadakoan, botoa eman zuten
subiranotasunaren alde. Imaginatu prorrateo bat egingo bagenu, hainbanaketa bat ikusteko zer gertatuko zen Madrilgo parlamentu esate baterako 1994 aurrera, Partikebekoa berriz ere gobernuan sartu zen Jacques Parisorekin, eta Parisok esan zuen, gobernuan sartzen baldin batzen, orduan, antolatu egingo zuela erreferendum bat urte bete geroago gobernuan sartu ondoren oso argi jokatu zuen Parisok une horretan, eta horrela egintzen 3. erreferenduma egintzen, berriz ere 1995 eta berriz ere galdu egin genuen. Baina oso margin txiki batengatik, baiezkoa 59,4 eta ezezkoa 50,6. 1980 goatzen naiz negarrei nuela lehen emaitza horren ondoren, lehen erreferendumaren emaitzaren ondoren, baina 3. ez nuen negarregin, triste senditu nintzen, zapuztuta senditu nintzen, baina oraindik ere konbentzituta nago urrengo erreferendumean irabazi egingo genuela. Eta horregatik ez nuen negarrik egin. Trikimailu ikaragarriak egin zituzten, oso gauza itxusiak egin zituzten gobernuaren aldetik, Kanadako gobernu aldeten lapurtu egin ziguten referenduma, hain zuzen ere argi eta garbi gauza ilegalak egin zituzten finantzaketari dagokionez, kanpainan finantzaketan, gauza ilegal asko egin zituzten beraz. Eta 2003an berriz berriz ere sartu ginen gobernuan, eta ze gertatu zen orduan 21. mendean ja sartutan geundela, zer nahi zuten, eragotzi egin nahi ziguten herrialde bat izatea. Kanadako auzitegi gorenari galdetu zuten ea eskubidea genduen erabakitzeko ere pentsatzen zuten auzitegiak esango zuela ez genuela erabaki, ez genuela eskubiderik, eta horrela egintzen. Quebecek badu eskubidea sezioarako nazioarteko zuzenbidearen arabera, nahi zuten esatea ez noski, eta Kanadako zuzenbidearen arabera nahi zuten, mesedez, auzitegi gorena esan ez. Eta ustekabean auzitegiak zer esan zuen baietz, Quebecek eskubidea duela erabakitzeko beti ere nahi hori herriak nahi hori adierazten baldin badu. Hor, eskubide bat egongo litzateke sezioaren alde borroka egiteko, eta orduan obligazio bat egongo litzateke Kanadako gobernuraldetik eta beste probintzialdetik. Hau da, betekizun bat negoziatzeko bete behar bat, ni izugarria harritu ninduen, zen ikusten nuen Kanadako auzitegi gorenek ez zuela inoiz hori izango zuek, sinestuko zenukete, harrituko zinatekete Espainiako gobernuak hori izango balu. Harritu zuen baita ere Kanadako gobernuak, ze Kanadako gobernuak uste zuen auzitegi gorenak esango zuela, ez zuela inolako, ez genuela inolako eskubideri erabakitzeko. Nazioarteko ez nazio zuzenbidean, ez da Kanadako zuzenbide nazionalean. Europara etortzen naizenean eta Euskal Herrira bezalako tokitara etortzen naizenean, Eskozia edo Kataluniara, harrigarriena izaten da hemen aplikatu egiten direla oso bi printzipio sinple, alde batetik demokrazia eta beste batetik federalismoa. Bi printzipio horiek presente dauden herrialde batean, zuzenbide konstituzionalean, orduan ondorio horretara iritsi behar da. Hau da, herritarrek herrialde batean esaten baldin badute herri bat direla eta herri bat izan nahi dutela, orduan eskubide hori dute. Kanadako gobernua ez zegoen bat ere pozik ebazpen horrekin, eta 2000 urtean erabaki zuten lege bat onartzea. Argitasunari buruzko legea, gero erakutsiko dizuet lege honen artikulu bat. Legeria bat da, non esaten den
ez dela negoziaziorik egongo galdera ez bada honela planteatzen. Edo ez da negoziazioarik egongo gehiengoa ez bada argi, baina harrigarria bada ere, argitasunari buruzko legea ez da batere argia definitzeko ordoa zer den gehiengoa. Zer da, 50 bat, zer da, 160, ez dute zertxo ere esaten gehiengoari buruz, ez dute zehazten zer den gehiengoa, nahi dute gauza nahiko ilun gelditzea. Nonbait. Quebecen guk esan genuen, gero komentatuko dudan lege honetan, guk nahi genuen, edo jarraitzen dugu esaten oraindik ere erabakitzeko eskubidea dugula horregatikan Kanadako asamblean erabakitzeko eskubidea berresten dugu. Beraz, harrigarria da. Negoziazioei buruz hitz egiten denean ikuste du funtsezkoa dela autodeterminazioa. Zer da hori? Hori zehaztea, hau da, guk esan behar dugu erabakitzeko eskubidea dela gure parlamentuan, edozein kontsultan, edozein deklarazio politikotan, funtsezkoa da errepikatzea mezu bera, hau da, erabakitzeko eskubidea dugu, eskubide hori gurea da, geurea da, zergatik da geurea eskubide hori identitate bat ematen digulako, eta esaten duelako, argi eta garbi dugula, gure etorkizuna erabakit nahi dugula, eta ez beste batzuk erabakitzea. Azken urte hauetan pantailan ikusiko duzuen bezala gauza gertatu dira. Hainbat gauza, Parti Quebecoa banatu egin zen, ezkerra aldera, alde batetik Quebec Solidari sortu zen, eta beste eszisio bat egon zen, 2011 urtean, eta ON, opzion nazionala alderdia sortu zen. Bueno, hori munduko bazter guztietan gertatzen da. Hemen presidente jaunak badakize gertatzen den, ze hemen ere gertatu zitzaizuen zuei. Beraz, azken hauteskundeetan, bi alderdi hauetan, bi eszisio hauetan, 6% bakarrik lortu zuen batek, besteak 2%, gurea Parti Quebecoak 34% lortu zuen, beraz danak batuta ikusiko duzue, ia 50%ra iristen ginela. Azkenean, 2012an, 59 eskaino edo aurki lortu genituen Quebeceko Asamblea Nazionalean Parti Quebecoa sartu zen berriz ere, eta bereziki harro gaude, Pauline Magoirekin egin dugulako azkenean lortu dugu emakume bat izatea Quebeceko gobernuaren buru. Baita ere komentatuko dut zerbait Henderson, auziari buruz, kasu hori gaur komentatu da Quebeceko Asamblean. Beraz, has gaitezen hitz egiten pixka bat nazioarteko eskubideari buruz, autodeterminazioa esaten da, kojet bat da zer esan nahi du, errespetatu beharra dagoela arau lehen artikuluan, Nazio Batuetako kartan, hitz egiten da, eta aipatzen da harreman adiskidetsuak izan behar direla oinarrituta zertan berdintasunaren printzipioan oinarrituta, herrien berdintasun oinarrian eta autodeterminazioaren eskubidean nor bere buruaren jabe izatea, eta eskubide hori hor dago funtsezkoa da nazioarteko zuzenbidean hain zuzen ere, baina ez da hor gelditzen. 76. urtean bi itun oso importante sinatu ziren are zehatzagoak direnak. Lehen artikuluan berriz ere autodeterminazioa funtsezkoa da. Lehen artikuluan bi itun hauetan gauza bera esaten dutenak esaten da, herri guztiak ez bakarrik kolonia zaharretako herriak, metropolitako herriak eta baztertuak ez, herri guztiek dute erabakitzeko eskubidea, bere estatus politikoa erabakitzeko askatasuna, independenteak diran, edo autonomoak diran, une jakin batean parte ziren herrialde batetik askatzen diren, edo autonomo gisa jarraitzen duten.
Uste dut itun hauek funtsezkoak direla eta aipatu beharrak daudela. Batzuek esaten dute ez dutela sezioari buruz hitz egiten eta ez baldin bazera kolonia zahar beteko herria orduan ez duzula eskubide hori. Ez dira bakarrik herrialde horiek, baizik eta herri guztiek dute seziorako eskubidea. Baita ere Euskal Herriak du eskubidea guk Quebecen dugun bezala. Orain komentatuko dut Kosovoren kasua. Erabat seguru nago, importantea izan zela ere zuentzat hemen Euskal Herritarrontzat duela gutxi gertatu zen kasu hau, eta hemen bertatik bertara gertatu zen, hementxe zuen auzokoak direla esan daiteke. Kosovon erabaki zuten independentzia aldarrikatzea alde bakarretik, modu unilateralean, eta Serbiarrek zuten ez Serbiarren parte zirela. Hau da, konstituzioak ez ziela usten, herrialde izaten, aldatu egin zuten, konstituzioa, orduan ezin zuten, baina, bai utzi zutela Montenegro independente izaten ez, Kosovo hori ez zuten utzi nahi, garrantzi historiko eta simboliko handia zuelako Serbiarentzat. Zer egin zuten Kosovarrek? Erabaki zuten, aldarrikatu zuten independentzia unilateralki, Serbiarrei ez zitzaien bat ere gustatu, eta konbentzitu egin zuten bere parlamentuko ordezkariak, nazioarteko justizia auzitegiak epai bat eman zezan kontra independentzia aldarrikapenaren kontra, eta ustekabean berriz ere auzitegiak zer esan zuen. Ez zuen debekatu aldarrikapen unilateral hori, aipatzen ari da frantsesez, barkatu. Ez da debekatzen nazioarteko zuzenbidean independentziaren aldarrikapen hori da testuak esaten duena hain zuzen ere. Eta amaieran esaten du ez dagoela araurik nazioarteko zuzenbidean debekatuko duenik zehatz-mehatz alde bakarreko aldarrikapenak egiteko eskubide hori. Nik uste dut hori Espainiako estatuari izan behar diozuela, baita ere Kanadako estatuari. Hau da, ezin dela unilateralki erabaki herrialde bat dela, zergatik ezin da hori egin. Arriskuan jartzen delako lurraldetasuna, Espainiaren lurraldetasuna, integritate territoriala gure herriaren parte zarete, eta Espainiako estatuaren parte zarete. Baina zer esan zuen tribunala kasu honetan? Esan zuen integritate territorialaren printzipioa mugatu egiten zaiola estatuen arteko harremanei, eta ezin dela aplikatu estatu baten barruan. Herri batek esaten duenean, herrialde bat izan nahi duela, independente izan nahi duela, hori ez da inolako mehatxu bat herrialdearen integritate territorialaren kontra. Adibidez, Frantziak esango balu. Nahi dugu Euskal Herria gurea izan dadin. Nahi dugu Euskal Herria independente izan din, ezan gertatuko, noski. Baina kasu horretan, bai Frantziak mehatxu egingo luke Espainiako lurraldetasuna. Hori ziten zuen auzitegiak Kosobori dagokionez, eta Kosoboren kasuan, importantena da, ze gertatzen da Katalunian konsulta soberanistan, duela hilabete batzuk, imaginatu, indikan hilabete batzutara, esaten dutela, herrialde bat izan nahi dutela, eta aldarrikapen unilateral bat egiten dutela Katalunian. Ze gertatuko da, aipatu dezakete Kosovoren kasua. Esan dezakete Katalunian ez dago debekatuta nazioarteko zuzenbidean aldarrikapen unilateral bat egitea, Quebecen ere dugu iritzi konsultibo hori. Oso denbora gutxi gelditzen zaidela esaten didate, ezin du sinetsi ere egin, baina horrela da. Baina azkar komentatuko dut ze gertatzen den gaur egun Quebecen. Eta gero behar bada galderetan, nahi duzuen guztia galdetu noski. Lehen komentatu dizuet Kanadako auzitegi gorenak esan zuen guk bagenuela eskatzeko eskubidea, sezioa eskatzeko eskubidea, nik jakin nuenean. Oso pozik jarri nintzen. Hori da 92. paragrafoak esaten duena,
konsulta horretan. Kanadako gobernuak mehatxu gisa interpretatu zuen, noski. Eta hortik aurrera, lehen esan dudan bezala, 2 urte geroago onartu egin zen argitasunari buruzko legeani, orduan parlamentaria nintzen, Quebeceko Parlamentu Federalean oposizioan nenbilen, eta bultzaka ibilen nintzen, hainbat galdera aurkeztu nituen, legea ez ebetu zenean, talen esan nuen dudan bezala, galdera planteatzen denean argia den, esaten dutenean galderak argia izan behar duela, orduan Kanadako gobernuak eta parlamentuak erabaki behar baldin badu, proposatzen den galdera argia den edo ez, orduan ez dago irten biderik. Esan ziguten gainera une horretan, ezin zela aldarrikapen unilateral bat egin independentzia arloan auzi konstituzionalak zirela medio. Neri iruditzen zait lege horrek kalte handia egin zuela Quebecen aurkeztu zenean, lege aurkeztu zenean. Nik uste dut 59 uste dut izan zirela, ez 54 aulki izan zirela, 64etik Quebecek izatu zenak lege horren kontra botatu zuten argitasunari buruzko legearen kontra bota eman zutenak, zer egin genuen orduan Quebecen. Hau izan zen gure erantzuna eta izugarri gustatzen zait atal hau gogora ekartzea. Gure legeak eskubide fundamental funtsezkoei buruzko legea, Quebeceko herrien prerrogatibei buruzko legea. Lege honetan esaten da, Quebeceko herriak eskubidea duela autodeterminaziorako. Hore zer esan nahi du, isildu behar du dela? Hau sustua. Trompeta bada, ez? Bai, oso ondo entzuten da. Beno, seguru frantsesez oso ondo irakurtzen duzuela guztiok. Legea, Quebeceko legeak esaten du eskubide, nazioarteko eskubideek babestu egiten gaituztela gure autodeterminazio eskubide inalienablean. Eta guk geu garela eskubidea dugunak autodeterminaziorako, guk geuk erabaki behar dugu, eraki dezakegu ze erregimen nahi dugun eta ze estatus politiko nahi dugun. Begira laugarren artikulua. Konsulta egiten denean erreferendum batean, konsulta soberanista bat egiten den kasuan, definituko dugu gehiengo gisa, besterik gabe 50% gehi baliodun boto bat. Ze Kanadak zer esango du, guk ezakigu zer esango du, igual 155 esango du, 155 esango du, guk ezakigu benetan ze arau inposatu nahi diguten, ze ez digute zer txore esan, baina gure kasuan argita garbi esan dugu. 150 gehi bat. Nik uste dut hori argita garbi utzi behar dela. Eta orain, bukatu egingo dut, moderatzaile maitean, lankide maitea, gora askatasuna, gora independentzia, herrien independentzia, munduko herri libreen independentzia. Euskal Herria askatasuna! We've just been told that my presentation esan didate, esan berri didate, orain iritsi dela, egiazko aurkezpena, orain dirua hitz egingo dut, funtsei buruz hitz egingo dut, xosei buruz azken batean. Eta aurkezpena hasiko dut esanez, esleubeniak ez zituela gauza gaizki ondo egin, ez zituelako finantza auziak oso ondo zaindu eta akatsak egin ziren, eta zuek saiestu egin behar dituzue akats hauek. Uste dut, ondo dagoela, bai. Beraz, Lorenak eskatu dit alderdi finantzieroei buruz hitz egiteko estatu ondorengotzan eta ze gertatu zen Esloveniako kasuan, Jugoslavia oian zer sesesioa eta ondorengotza, suzesioa, etzen bakarrik Esloveniara aplikatu, baizik eta baita ere alderdi integrante guztiei.
Negoziazio asko zuzenean egin ziren banketxeekin, Londreseko eta Parisko klubekin, gero ikusko dugu nola, eta batez ere zorrei buruz hitz egiten hasi ziren, ze estatu guztiak eta batez ere Esloveniak ulertzen zuten edo pentsatzen zuten beraientzat oso importantea zela nazioarteko komunitatean ezagutza izatea eta kredituak izatea, funtsak lortzea, eta hori bakarrik posible izango zela zorrak ordaintzen baldin baziren. Horregatik negoziatzen hasi ziren nola banatu zorroiek, baina funtsei diruei buruz hitz egin aurretik testu inguruari buruz hitz egingo dut. Lorenak eskatu dit hitz egiteko pixka bat nola Jugoslaviaren disoluzioak, desegiteak funtzionatu zuen edo ez. Askotan aipatzen da arrazoi nagusia izan zela tensio etnikoa, baina benetako arrazoiak ekonomikoak eta konstituzionalak izan ziren batik bat. Konstituzioan 74 Jugoslavia estatu federal oso deszentralitatua zen Espainia, baina askoz ere gehiago gaur egun. Eta konstituzioan Danielek lehen aipatu du ze eskubide daude nazioarteko eskubidearen barruan. Hori dena oso bilduta zegoen Jugoslaviako konstituzioan aipatu egiten zen herrien eskubideak autodeterminaziorako eta baita ere sesiziorako eskubidea. Lehen artikuluan, ex-Jugoslaviako konstituzioan, 1974an, gauza beraz hitz egiten zen, eta uste dut oso desberdina dela Espainiako konstituzioan uste dut hitz egiten dela estatu unitario batez. Beraz, zentzu horretan gure egoera guztiz bestelakoa zen. Zein zen Serbiaren posizioa? Serbiak esaten zuen hori etzela nahikoa, etzela beharraina esplizitua, etzela oso argia esaten zena. Nik uste dut oso Eslovenia eta Euskal Herria konparatzen balin baditugu edo Katalunia konparatzen balin badugu gaur egun argi gelditzen da Esloveniak ematen zuela jasotzen zuena, baina gehiago Jugoslavia ohiaren aurrekontuetan. 80ko hamarkadaren hasieran Jugoslavia krisi ekonomiko oso latz batean zegoen. 100.000 baino milatik gorako inflazioa zuen, eta tentsio batean bizi zen Jugoslavian. Iritzi kontrajarriak zeuden herrialdean alde batetik, Serbiarrek nahi zuten zentralizazioa bultzatu, eta beste alde bat zegoen herrialdean, herrialde anitz bat eta deszentralizatu bat bultzatu nahi zuena. Eslovenian, etzen eskatzen independentzia oroar, etzen ere urtebete lehenago ere, gertatu baino urtebete lehenago ere eskatzen. Beraz oso prozesu bizkorra izan zen eta klase politikoa ere harri eta zur utzi zuena Eslovenian. Klase politikoa garai hartan herritarren atzetik zijoan independentzia aldarrikapenetan Esloveniaren kasuan. Zergatik gertatu zen horregatik independentzia, ezekin dorena den mugikorra, interferentziak eragiten ditu. Beraz, esaten ari nintzen bezala, Serbiako gobernuak bere eskubideen abolizioarekin, eskubide konstituzionalak abolitu egin zituen Kosovon, eta Kosovarrek 20 urtean borrokatu ziren eskubide guzti horiek abolitu egin zituen, eta horregatik Esloveniarra konturatu ziren hori gertatzen baldin bazen Kosovon eskubideak galtzen ari baziren konstituzionalki, orduan beraiei ere gertazekiekela, edo guri etorkizunean horregatik Eslovenian konstituzioa zuzendu egin zen, argi eta garbi errepikatzeko konstituzioan esaten zena, Errepublika Jugoslaviarrean esaten zena errepikatzeko. 10. emendakina izan zen, 89ko uztailean, beraz,
urte bete lehenago izan zen referendum soberanista egin, baino urte terdi lehenago. Beraz, orain hitz egin dezagun bai diruaz, funtsez. Horrek zehaztasun gehiago behar baitu. Has gaitezen ikusten zer dioen nazioarteko zuzenbideak estatuen ondongoretzari buruz finantzarloan. Egia esan jurisprudentzia gutxi dago, arau gutxi daude, badira printzipio argi batzuk, eta hau da banaketa justua izan behar duela artean ekitatea importantea da, eta gero arau komplexu batzuk ditugu. Jugoslaviaren kasuan esate baterako importantea zen ulertzea ea disoluzioa izango zen edo sesezioa izango zen. Eta zergatik handa importantea nabardura hori, arauak daudelako aktiboak banatzeko, beti ere kontuan hartuta disoluzioa den herria disolbatu egiten den edo sesezioa gertatzen den, gero hitz egingo du gehiago gai horri buruz. Badago konbentzio bat dago, estatuko ondasunei dagokienez, tratatu itun multilateral bat da, herrialde bakar batzuek bakar sinatu dutenak, eta indarrean sartu ez dena, baina importante izan zen Jugoslavia ohiaren kasuan, Jugoslaviak sinatuta zuen itun hori, eta alde implikatuak ados zeuden itun hori aplikatu nahi zutela, baina gero, ez du zertan garrantzitsua izan Espainiako estatuan, zuek behintzat, Euskal Herrian edo Katalunian ez baduzue behintzat, esaten sinatu nahi duzuela itun hori. Eta nolabait behartu Espainiako gobernua esatera zutela sinatu nahi. Behar bada izango litzateke ideia bat edo, kontuan hartzekoa era orain edo etorkizun hurbilean sinatu dezakezuen itun hori. Beraz, pixka bat alde batera utziz itun edo konbentzio hori zer dugu nazioarteko zuzenbidean. Dugu hainbanaketa edo banaketa justuaz. Nola erabakitzen zer dan justua? Zeintzuk dira irizpideak? Zein da formula erabakitzeko ekitatiboa den edo ez? Laster ikusiko dugu nola egiten den. Hemen ikusten dugu kasu zerrenda bat, sesezio kasu bat duela gutxi gertatutakoa bakarreko oinarritu egingo naiz horietako batean. Hau da Jugoslavia ohiaren kasuan. Kasu horretan, estatuen ondorengotza, sesezioa, hain zuzen ere, ez zuen ematen oso parte importantea zenik negoziazioan barruan. Aipatu zenean edo hitz egin zenean. Zergatik? Prozesua oso bizkorra izan zen, esaten ari nintzen bezera, klase politikoa izan zen, benetan harrituta gelditu zena dena, hain bizkor gertatu zelako. Eta beraz, asko hitz egin zen politikaz eta gutxi hitz egin zen zuzenbideaz, eta nola zuzenbideak lagun dezakeen Eslovenia, herrialde txikia zen, Serbiarekin konparatuz, eta egia esan, nik uste dut Esloveniak erabili behar izan zuela nazioarteko zuzenbidea askoz ere babesa handiagoa izateko, baina une horretan ignoratu egiten zen hori. Horregatik asko gustatu zait honea etortzea zuei esateko gauzak guk baino hobeto egin behar dituzuela. Eslovenian egin genuen baino beto. Hasiera batean, 2001 urtean, sinatu zen ondorengotza akordioa. Independentzia, 91an lortu zen, beraz, 10 urte behar izan genuen, eta funts diru gehienak desagertuta zeuden. Serbiako gobernuak jadanik lortu zuen Banku Zentrala menderatzea, eta independentzian 6.000 bilioi dolar izan zituen eskudirutan, eta Esloveniak ez du inoiz diru horren xosik, dirurik ikusi, eta Esloveniak akats hori egin zuen, ez zuen inoiz eskatu funts horiek bueltatzeko, ni hori horrek sutan jartzen hau, benetan, ze funts horiek ez ziren banatu, baina zorrak bai. Zorrak, hain zuzen ere, guk zorren oso parte handia hartu behar izan dugu, guregen hartu behar izan dugu Eslovenian. Beste ikasgai importante bat da
gatazkak ebazteko mekanismorik ez dagoela. Ez dagoela estatuen ondoren gotzan. 2001 urtetik aurrera, ez da ezer gertatu. Hau da, gelditu ziren aktibo horiek ez dira banatu. Zorrak bai banatu ziren, baina aktiboak ez ziren banatu. Ondasunak ez ziren banatu, eta orduan ze gertatu da, nazioetako bat gelditu dela, ondasun guztiekin modu ekitatiboan banatu gabe. Horregatik nik esaten dut ikasgai importante bat dela, saihestu egin behar duzuela, zuek etorkizunean, hau da, eta zuela akats bera egin. Beraz, hitz egiten dugunean banatu egin behar dela, banatu egiten direnean estatuak ze banatzen da. Logikoki zorrak eta ondasunak. Baina ze ondasun eta ze zor? Bueno, hemen ondasunei buruz ari gara hitz egiten, eta horregatik definitu egin behar da estatuaren zorra eta zein ondasun, estatuaren ondasunak. Nazioarteko zuzenbidean eta lehen komentatu dudan konbentzioan, estatuaren ondasuna honela definitzen da. Beti ere tokiko legearen arabera definitzen dela zuen kasuan, Espainiako zuzenbideak esaten duena. Espainiako zuzenbideak esango du zer den ondasuna. Beraz, hori behintzat badakizue, zer duzuen eskuartean denok dukizue, Espainiako zuzenbideak zer dioen horri buruz eta kontuan hartu beharko zenukete. Eta zeintzuk dira ondasun normalak estatu batean. Atzerrian dauden ondasunak, urre erreserbak, atzerriko dibisak, behar bada asko ez Europan, eraikinak, etxe publikoak, eta harrigarria badare gure kasuan ondasun asko zeuden, ondasun militar asko zeuden gure kasuan, guretzat 75% ondasun militarrak ziren. Ondasun militarrak inoiz banatu ez zirenak. Hor saskian gelditu ziren 2001ko akordioan sinatu zirena, baina ez da ezer egin horri buruz. Beraz jarraituko dut ondasun higigarrien eta higiezinei buruz hitz egiten. Ondasun higiezinak dira lurrak, orubeak eta eraikinak, hori argi dago. Eta nazioarteko zuzenbideak zer esaten du? Esaten du, kasu honetan, ez duela inporta disoluzio edo sesezioa den. Ez dago zertan borrokatu bereizketa horrengatik. Aplikatu egiten da lurraldearen araua. Hemen dauden ondasun guztiak Euskal Herrian. Ondasun higi ezin guztian gaur egun Euskal Herrian hemen geldituko lirateke eta zuentzat izango lirateke. Arazo bat izan daiteke, ze kasu gehienetan ikusiko duzue ondasun higi ezin gehienak Madrilen daude. Beraz Espainiarentzat izango ziren, naiz eta zuek inbertitu zuen historian zehar ondasun higi ezine hoien alde. Aplikatu egiten da lurraldetasunaren printzipioak eta esaten du ondasun higi ezina dagoen tokian gelditzen dela, baina egokitu egin behar dira gainerako elementuak, banatu beharreko gainerako elementuak konpentsatzeko printzipio, lurraldasun printzipio horretan, ondasun higiezin gehienekin geldituko direla horregatikan, zerrenda argi bat behar da jakiteko ze ondasun higiezinak dauden eta tasazio bat egiteko ondasun horietan kalkulu horri bat egin behar da eta hasi beharko zenukete egiten. Oso importantea da zerrenda hori egitea, horrela jakingo duzue ea irabazi edo galdu egiten duzuen independentziarekin. Ze behar bada kalkulu horri horretan aurkituko duzu ez duzuela uste baino hainbeste irabaziko eta pentsatu baino gehiago kostatuko zaizuela. Ze gertatu zen Jugoslavia ohiaren kasuan ondasun gehienak Serbian zeuden eta hor gelditu ziren, ez ziren tasaziorik egin, ez zen konpentsazio ekitatiborik egin beste faktore batzuetan. Ondasun militarrak ustez banatu egin behar ziren, baina 2001 aurrera 6 bilera egin dira, denak boikotatu egin dituzte eta ez da aurrera biderik egon.
or in the case of Slovenia, in Slovenia. So located in Hori izango litzateke ondasun higiezinen kasuan herrialdean. Ze gertatzen da, baina Espainiako ondasunak atzerrian baldin badaude, banatu beharrekoak direna gainera. Ze gertatzen da aktibo horiekin. Kasu horretan, bereizi egin beharra dago ea disoluzio edo sesezio kasua den. Edo gutxienez hori da esaten dena nazioarteko zuzenbideko abokatuek hori esaten dute. Nik uste dut ez duela benetan inporta. Gaur egun ikuste du printzipio horiek nahiko zaharkituak daudela. Eta hitz egiten dugunean banaketa ekitatibo bati buruz nik uste dut ez duela inporta disoluzio edo sesezioa den, hori nire iritzi pertsonala da. Baina imagina dezagun nola nazioarteko zuzenbideak ez duela argi uzten, eta orduan borroka egin beharko genuke. Borrokatu egin beharko genuke kasu sendo bat orduazteko eta jakiteko zer onartuko zenuketen edo ez disoluzio bat den Espainiatik, estatu unitario bat den aldetik, nik uste dut aukera nahiko potentea dela. Ez dago zertan pentsatu sesezio bat izan behar duenik eta agian disoluzio bat izan daiteke. Europako Batasunak eta Espainiak esaten dute eskari bat egin beharko litzatekeela berriro Europako Batasuna sartzeko. Nik uste dut insistitu egin behar duzuela, disoluzio bat egin behar dela eta ez sesezio bat. Sesezio kasuan zer egin behar da, bereizi egin behar da, ze jabetzak baldin badaude, ondasunak baldin badaude, ondasun higiezinak baldin badaude atzerrian, lehen esan dudan moduan, orduan Espainiarentzat izango ziren. Aktibo higiezinak importanteak izango dira banaketa egiteko orduan. Imagina dezagun erreserbak direla atzerrian eta Espainiak dituen erreserbak eta erabaki egin behar da zeinek hartzen duen zer. Beraz horregatik importantea da argi da ea disoluzioa edo sesezioa egiten den. Jugoslavia ohiaren kasuan ondasun higiezinak atzerrian 1% besterik etzen 6.000 milioietatik 1% besterik ez ziren kalkulatu zen moduaren arabera 1990 urtean. Beraz, akordio batera iritsi ziren, jakiteko zeintzen data zehatza, Banku Zentralarekin 1990 non zehazki zekiten ze aktibo zeuden. Baina lehen esan dudan bezala, banatketa egin behar momentua iritsi zenean, ia dena desagertuta zegoen, edo Txiprera joan da zegoen. Han daude funtsak edo auskalo, non dauden orain, non dauden Zipren, edo egon den saltsarekin ezak edo egongo diren, baina horrela gertatu zen. Eta Zipreko kontu horiek ez ezagunak dira Esloveniarentzat. Ze gertatzen da, ze gertatu zen atzerrian zeuden ondasunekin? Bueno, hemen ari gara enbajadei buruz hitz egiten, konsulatuak, horrekin bakarrik akordio batera iritsi zen 2000 urtean. Eta beraz, 10 urte pasata zeuden, ja. Eta Serbiak 10 urte izan zituen, haietaz gozatzeko berak bakarrik. Akordio horretan, erabaki zen, 5 kontsulatu banatuko zirela beste republika guztien artean, Serbiaz aparte tasazio bat egin zen, konsulatuen tasazioa. Eta gero komentatuko dut, zer den nazioarteko dirufuntsen auzia, baina formula FMI-ren formula erabili zen, biztanleria hitz egiten du, demografia hitz egiten du, gero ikusiko dugu nola. Hor erabaki zen banaketa ekitatiboak esan nahi zuela, ez zirela salduko
jabetzak gero funtsak banatzeko. Erabaki zen Bosniak adibidez Londresko embajada hartuko zuela, oda ez zirela salduko jabe horiek. 2001 urtetik aurrera, enbajadak eta kontsulatuak gelditzen zirenak 5 hiletik aparte ez dira banatu. Serbiak esaten du ez duela ezer banatuko akordio batera iritsi arte gainerakoei buruz. Beraz, erabaki gabe gelditu da eta Serbiak probetxua ateratzen du horretatik. Hitz egin dezagun orain, estatuko jabetzei buruz, aktibo higigarriei buruz, hemen ari gara maileguez, aktibo finanziari buruz, adibidez, Serbioak mailegu oso handiak emanak zituen, adibidez, Iraki, serbiarrak oso bizkorrak dira, eta zer lortu zuten, nolabaiteko truke bat egin zuten Irakekin eta 5.000 milioi aldatu zituzten, Jugoslaviatik hartu zituzten eta Serbiak poltsekoan sartu zuten petroleo reserbetan. Berriz ere Esloveniak galdu egin zuen eta gainerako republikek ere baita ere 5.000 milioi dolar, barkatu 1.700 milioi dolar zeuden urre erreserbetan eta dirutan eta banatu egintzen akordioen arabera, baina berriz ere serbiarrek gehiago hartu zuten beraientzat, askoz bizkorragoak dira ematen duenez. Beraz, honela banatzen dira aktiboak. Eta laburbilduko dut esanez importantea dela erabakitzea ea sezioa egiten den edo disoluzioa egiten den. Eta batez ere, important da erabakitzea banaketa irizpide bat, ze erabaki egin dira formula diferenteak. Nazioarteko zuzenbideak ez du esaten zen erabili behar den, bakarrik esaten da ekitatiboa izan behar dela. Erabili dira hainbat formula definitzeko. Adibidez, Txekoslovakia ohiaren kasuan, biztanleriaren formula aplikatu zen, formula demografikoa aplikatu zen. Beti ere, herrialde bakoitzaren demografiaren arabera, erabaki ziren aktiboak eta pasiboak nola banatu. Beste formula posible bat izan daiteke ekonomikoa. Adibidez zuen kasuan, Euskal Herrian edo Katalunian, non zuek gehiago eman diozuten Espainiako estatuari jaso duzuenarena baino, logikoa izango litzateke formula ekonomiko bat aplikatzea. Guk horrela ahalegindu ginen Eslovenian. Eta FMI-ren formula erabili zena Jugoslavia ohiaren kasuan zorrak banatzeko. Hor kombinatu egin ziren hainbat irizpide, baina batez ere irizpide ekonomikoa erabili zen. Kalkulatu zen zenbat ekarri zuen Esloveniak Jugoslavia ohiaren aurrekontuari, baita ere ikusi zen ordainketen balantza, esportazioa zenbaterainokoa zen, eta gero kombinatu egin zen komponente txikiago batekin, herritarrekin, lurralde irizpidekin ere, irizpideak ere kontuan hartu ziren Jugoslavia ohiaren kasuan. Jugoslavia ohiaren kasuan formula bat erabili zen, lotura gehiago zuenak herritarrekin, eraikinak eta konsulatuak banatzeko orduan, lehen esan dudan bezala. Orain zorrei buruz hitz egingo dugu. Ze herrialdetan seguruenez pasibo gehiago egongo dira aktiboak baino. Beraz, horregatik esaten dut zuen kalkulu horria egitean, has zaitezte zorrekin ikusteko nola iristen zareten. Zer da zorra? Nazioarteko zuzenbideak esaten du finantza obligazio badela, zuen kasuan izango litzateke Espainiako estatuarekin, nazioarteko zuzenbidearen arabera, beste estatu baterekiko obligazioa da edo nazioarteko erakundearekiko obligazioa. Beraz, orduan eta orain ere, nazioarteko zuzenbidearen arabera, hau izango litzateke definizioa.
Hau da, ez litzateke finantza erakunde pribatuekiko zorri buruz hitz egingo. Beraz, estatuen ondorengotzaz edo suzesioaz hitz egiten dena, nazioarteko zuzenbideak ez du zor komertziala aipatzen, finantza erakunde edo bankuekin. Orain adibide batzuk ikusiko ditugu estatuko zorren kasu batzuk, Espainiako estatuan importanteak izan daitezkeenak eta Eslovenian importanteak izan zirenak. Hau da, zorrak FMI-arekin, munduko bankuarekin, beste estatu batzuekin, eta baita ere sektore pribatuko bankuekin. Hau da, Londreseko klubarekin edo Pariseko klubarekin. Zergatik handitzen diegu horrela, metodoak dituztelako, beraien artean negoziatzeko, baita ere birnegoziatu alizateko zorrak mekanismoak erabili egiten direnak eta hor daudenak, eta zuek ez duzue zertan kurpila berriro asmatu. Jugoslavia ohiaren kasuan, which was, as I say, this random date that was chosen, the 31st of December 1990. Banaketa egintzenean zorran, 1990ean, kalkulatu zen, zorra 16.000 milioikoa zela. Beraz, aktiboak zorrak baino asko altuagoak ziren. Eta hasieran esan dudan bezala, hasi egin zen zorraren banaketa eginez. Zorrari buruzko negoziazioak hasi ziren lehendabizi, banka komertzialarekin eta FMI-arekin. Eta iritsi zen erabaki batera, hau da, ze formula aplikatuko zen FMI-arekin eta hortik aurrera bai munduko bankuak eta banka pribatuak erabaki zuten onartu egingo zutela FMI-rekin erabakitako formula hori. Nik gomendatuko nizuke gauza bera egitea, berriz ere zorra banatzeko printzipioa izan zen ekitatearena batez ere. Eta beste printzipio bat ere bai izan zen berezi egin zirela hainbat zor mota. Tokiko zorra aipatu zen, imaginatu zor bat Nafarroak izan dezakena edo provintzia batek izan dezakena, orduan hori izango litzateke hori zuen zorra edo zuentzat izango zena. Logikoa da horrela egitea. Baita ere, importantea izango litzateke ikustea ze zor negoziatu dituen Madrilek edo zuek etekin atera duzuena, esate baterako, Iruñako, autobide bat egiteko. Zuek zuen zorraren saskian sartuko litzateke, eta hortik aurrera banatuko litzateke zorraren gainerakoa, Espainiako zorra edo zor orokorra. Hori izango litzateke zor nagusia. Hori izango litzateke negoziatzeko orduan, Espainiarekin negoziatzeko orduan. Horregatik, Esloveniaren kasuan erabili egintzen FMI-aren formula, eta horretan hainbat irizpide erabili ziren, baina batez ere irizpide ekonomikoa izan zen nagusi. Beraz, hau dana entzun ondoren, gustatuko litzaidake nire aurkezpena bukatzea gomendio batzuekin, zuentzako gomendio batzuekin. Hasiko naiz, esanez, finantza auziak estatuen ondoren gotzan, edo itunetan hasiera bertatik pentsatu behar dela. Hau da, pentsatzen ari bazarete kontsulta bat egin nahi duzuela, orduan auzi hauek guztiak aztertu egin behar dituzue adituen laguntzarekin, eta nola egin ikusi behar duzue. Kalkulatu behar duzue zein diren balioak, ze tasazio egiten den aktiboan eta pasiboatan, ze aktibo dituzuen hemen Euskal Herrian, ze zor dituzuen, ze zor diren zuenak, eta baita ere gogoratu behar duzue, hortikan aurreran funtzionatu egingo lukela printzipio ekitatiboak. Baita ere esan beharra dago
aktiboak, bai egiezinak eta bai egigarriak jadanik hemen dituzunak Euskal Herriak hemen geldituko direla. Ez da hori eztabaidatuko, hori ez da eztabaidagarria, baina zuen kasuan baliotsuena seguruenez Madrilen eta kanpoan egongo denez, atzeren egongo denez, orduan pentsatu behar duzue, ze formula aplikatu behar duzuen, nola banatu dezake zuen zorrak eta bai aktiboak. Beraz, horregatik uste dut Esloveniako kasuak lagun diezazuekela ikusteko aplikatu daitezkela formula desberdinak eta negoziazioaren zatietan desberdinetan. Errezeta hori komplikatuagoa dela, baina ikusten dut onena dela zuentzat. Eta baita ere esan nahi nizueke, Esloveniaren kasuan akordioa berandu iritsi zela, aktibo gehienak desagertu zirenean zergatik, ez genuelako horretan guztian pentsatu garaiz. Berandu ibili ginen, negoziatu behar da, baldintzak, eta hori presentazioan ere esaten dut, aurkezpenean, suzesio ondorengo kasuak pentsatu behar dira, munduko bankuarekiko harremanak eta paralelo egin behar da. Hau da, Espainiakin negoziatzen duzuen aldi berean, ze ez duzu iritsi behar puntu batera, non eskatu egin beharko dituzuen maileguak, eta gaur egun zaudeten egoera txarrean zaudetenean, ze gutxi jaso duzu, Espainietatik espero denbora gutxi utzi dut, bueno, Bueno, arratsaldeon, eta eskerrik asko bi hizlariei, uste dut biak oso argi eta garbi hitz egin digutela, bai Turp jaunak, Turp irakasleak batez ere printzipioen mailan zeintzuk diren erabakitzeko eskubidearen atzean dauden bi printzipio nagusiak, eta horiek berak aurkeztu duen bezala, alde batetik demokraziaren printzipioa eta beste aldetik federalismoaren printzipioa, Kanadaren ikuspegitik, baina Quebecen ikuspegitik garbi dago demokraziaren printzipioa gailentzen dela, eta hori dela nagusi, ez? Eta kontatu digu zeintzuk izan diren Quebecen eta Kanadan eman diren ibilbideak eta nola iritsi diren oraingo punturaino non guk inbidiaz ikusten baitugu, eztabaida bilakatzen da ia gehiengoa izan behar duen erdia 50% gehi bat, ala hori nahiko ote den, ala ez den nahikoa, ez? Ara iristeko, ez? Beraz, nik uste dut oso galdera interesgarriak, baina agian gure ikuspegitik nolabait urrunduta, ez bakarrik lurraldez urrunduta edo geografikoki urrunduta, ez? Ana Sladitxe Andreak oso garbi azaldu digu zeintzuk izan ziren garai hoietan Jugoslaviaren desegite prozesu horretan nola beste Jugoslaviako errepublika kideak lortu zuten independentzia eta sezezioa, baina Jugoslaviaren urtutze edo disoluzioarekin batera, eta nola negoziatu ziren, gaizki negoziatu zirela, baldintzak, hain zuzen ere, zeuden zorrak eta zeuden hartzekoak banatzeko orduan, zorrak ondo banatu ziren, hartzekoak aldiz txarto, gaizki. Beraz, azkenian, Eslovenia galtzaile. Horre, nik uste dut honek zabaltzen ditu guretzako ere galderak eta kezkak, eta nik ez dakit zuek animatzen zareten bitartean, egingo dizkiet pare bat galdera, bana, ez? Galdera bana, bakoitzari. Eta hasiko naiz Anari galdera bat egiten, hain zuzen ere galdetzeko ia garbi ote zegoen zeintzuk ziran banatu beharreko bai hartzekoak eta bai zorrak, ez? Ia ote zekiten esloveniarrek
zeintzuk ziren jokoan zeuden banatu beharrekoak, bai positiboak, bai negatiboak. Hala nork erabakitzen zuen nola jakin, zer dagoen bataren eta bestearen artean. Nik uste dut horrek igual ere ekarriko du gero nolako printzipioak eztabaidatzen diren edo nola negoziatzen duzun nazioarte mailan. Horrekin batera, bere aholkuari jarraituz, alegia, lehendik hasteko negoziatzen bai estatuarekin eta bai nazioarteko hartzekodunekin, nazioarteko erakundekin, baina baita ere hartzekodunak, kreditua daukatenak, hori nola dakizu zein den momentua negoziatzen hasteko, ez badakizu zein izango den zure independentzia prozesuaren ondorioa, horrek behartzen zaitu pixka bat negoziatzen hasteko jakin gabe benetan lortuko ote duzun independentzia. Jo uste dut Jugoslaviako kasuan agian argiago zegoen, batez ere Esloveniako kasuan izan baitzen lehenengoa irtetzen. Eta jaunari galdetuko nioke herria kontzeptuaren ingoan, le peuple, la definición de peuple. Ia Kanadak onartzen ote duen Quebec herri bat dela. Ia garbi dago Kanadako auzitegi gorenak, la Cour suprême de Canada, l'a reconnu. Aitortu egin du Quebecen herritartasun estatus hori. Kezkarik sortzen du Kanada mailan Quebec herri bat dela esatea, ala eztabaida bakarrik da zein baldintzetan eta zein gehiago edo gehiengoekin negoziatzen den asuntoa. Onartzen aldazen, uste dut, resuma batuan ez dagoela problemarik Eskozia herri bat dela aitortzeko orduan, eta galdetu nahi nioken ia hori debatea den, ala debatea benetan den zehaztasunetan zein baldintzan gauzatzen den herri horren erabakitzeko eskubidea. Beraz, nahi baduzue banan hasi. I guess when things start having a momentum of their own. Bueno, nik uste dut gauzak independentziaren kurpila martxan jartzen denean, benetan ikaragarria da zehazkar etortzen zaizkizun bankariak etxea ate joka galdetzera. Aizu, zuk ez zor bat duzu, hau nork ordainduko du, nork ordainduko du zorra, bueno, Jugoslavia oiaren kasuan horrela izan zen. Bankuek galdetu egiten zuten, aizu ez gertatuko da hemen, zeinek ordainduko du zorra hau. Etzen beraiekin zertan hitz egin. Gero baita ere, Serbiarren kasuan ere insistitu egiten zuten estatu bakarra izan bertzuela. Bueno, harrigarria da, kuriosoa da, nola erosi egiten zuten Jugoslaviako zorra merkeago, bigarren mailako merkatuan, eta negoziatu egiten zuten aldi berean, eta esten zuten ez zutela negoziatuko, joko bikoitza egiten zuten. Beraz, bi aldetan zeuden nolabait esateko, alde batetik bankuekin zeuden, eta beste alde batetik ez zorra zuten, zordunak ziren. Beraz, ikusi bere izan genuen azkenean, nori horrendu behar genion zorra, guk hartzen genuen zorra, ze ematen zuen, azkenean Serbiarrei pagatu beharko geniela gure zorra, guk hartu genuen zorra. Imaginatu dezakezue, ez dela batera atsegina izan prozesua. Zuek zer egin dezakezue hemen Euskal Herrian preste egoteko, dirua balin baduzue, erosi zor espainola, merkea, orain, baina noski, orain inork ez dauka xosik, poltsikoan gauzoiek egiteko, ez dira garaionak. Baina, adiskidea beratxak balin badituzue, oso independentistak balin badira baskatu laguntzeko. Mr. Moderator, that's a very good question. Moderatzaile jauna planteatu didazu oso galdera bikaina ze Kanadako auzitegin gorenak iritzi konsultibo horrekin saiestu egin zuen esatea ea herri bat den edo ez, Quebec herri bat den edo ez. Esaten zuen, esaten da herri bat dagoela, norbaitek esaten du herri bat dagoela, baina ez.
ez dago definizio argi bat. Ez zuten argi eta garbi esan herri bat dela hizkuntza, kultura, erlijio bat duen herri bat. Hau da, definizio subjektibo bat, hau da pertsona talde bat, elkartuta egon nahi dutenak, eta beraz Auzitegi Gorenak saiestu egin zuen esatea, ez zuen gai hori ukitu nahi izan. Baina, harrigarria baldin bada ere, aitortu zutenean sezioaren alde borroka egiteko eskubidea, orduan eskubidea nork zuen, Quebecek eta Quebec orduan zertzen? Bueno, Quebec, Kanadako gobernuak argitasunari buruzko legean implizituki edo negatiboki aitortzen zuen sezioaren eskubideak provintzien kasuan. Eta hori da legeak esaten duena, argitasunari buruzko legeak esaten duena. Hau da, Quebeci buruz hitz egiten denean, pentsa, ikaragarria izango litzateke Alberta eta Britainiar Kolumbia edo beste provintzia batek onartu beharko balu horrelako zerbait berentzat. Ez argi da esan duten hori bakarrik Quebecentzat zela. Lehen komentatzen nuen, nire aurkezpenaren amaieran, eskubide funtsezkoi buruz hitz egitean guk onartu genuen legea, Quebecen, guk zer esan genuen, guk herri bagara, eta guk autodeterminazioa nahi dugu. Hori da herri bat. Herri bat da bere burua definitzen duena herri gisa. Hortan datza kontua. Eta hortik aurrera, konbentzitu egin behar ditugu gure herriaren parte diren batzuk, naiz eta kanpotik etorri bizitzera, besteki batera, Euskal Herriera tozenak, Esloveniara, Quebecera edo Eskoziara. Integratu egin gaitezke herri batean eta kide izan. Nola definitzen da herri bat? Elkarrekin egon nahi izatea da herri bat. Frantses filosofoak oso definizio bikaina eman zuen. Nazio bat hori zer da? Zer da? Egunero egiten den plebistzito autu bat da. Hemen Euskal Herrian hau da, zer da euskalduna izatea? Euskalduna izatea da etengabe erabakitzea zuek egunero konbentzitu behar duzue jendea herri bat zaretela eta nahiago duzuela zuek zuen kabuz erabaki. Eta gogoratu behar diogu gure jendeari herri bat garela eta horrela egiten da, eraikitzen da herri bat. Bat listo dagoela eta hor beste bat, atzetik beste bat. Hemen. Gero, ara, ordena mantenduko dugu. Hola, buenas tardes a todas y a todos. Arratsalde on denoi, zorionak, Alkartasuna fundazioari hitzaldi hauek antolatzeagatik eta beste ikuspegi batzuk eskaintzeagatik, aditu hauen ikuspegiak eskaintzeagatik. Daniel Trumpi galdetu nahi diot, después de oírle hainbat aldiz entzun dizut esaten nazioarteko eskubidea, zuzenbideak, herriek erabaki ahal izateko, eta ikusita ze immobilismoa dagoen Espainiako estatuaren aldetik, ze postura intransigentea dagoen, hemen bakarrik Madrilek erabakitzen duela, nola ematen zaio buelta jarrera horri gure eskaria mantentzeko. Eta bestalde, ante la postura ahora del orain Cataluña, Kataluniak duan jarrera ikusirik, instantziak nazioarteko mailan definitzen gaitu Espainiako estatuaren aurrean. Beraiek duten jarrera horretatik guk dugu nazioarteko zuzenbidearekin. Eskerrik asko. Yes, I think so. Bueno, zure galderari erantzuteko, zer egin Madrilekin, zer egin ba? Bueno, esan behar zaio Madrili
behin eta berriz gauza bera. Zuek duzuela erabakitzeko eskubidea eta ez beraiek errepikatu egin behar zaio Madrili. Eta baita ere konbentzitu egin behar da, egin behar dira zuen erakundeetako zuen erakundeak legeak aurkezteko, mozioak aurkezteko zuen legebiltzarrean, beste baterako mozioak aurkeztu, eta badakit zuek arazoak izan dituzuela oso larriak, hau da, aurkeztu zenean zuek erabakitzeko eskubidea zenutela eta konsulta batekin nahi zenutela, badakit arazoak izan dituzuela horrekin. Eta, bueno, Katalunian ere oztopoak aurkitzen ari dira, etengabe duela egun batzuk edo aste batzuk etzan izan. Madrilek esan zuen, ez zuela utziko kontsulta soberanista bat egiten, ez bazegoen Madrilen baimena. Eta hor zer egiten da, erabaki, auzi batzuk, hauteskunde, erabaki batean. Ezin dizue debekatu hauteskundak egitea Euskal Herrian. Eta zuek independentzia hauteskunde kanpaineratera behar duzue. Eta beharraina aulki lortzen badituzue, aulki independente lortzen badituzue hauteskunde horietan, 50% baino gehiago, eskainuetan, aulkietan, alderdi desberdinetan, ez du zertan izan bakar, orduan zuek zilegitasuna izango duzue kontsulta planteatzeko. Zeinek esan behar duzuek independenteak izan zaitezkela edo ez? Espainiako konstituzioak, Frantziako konstituzioak esaten dutenak herrialdeak zatiezinak direla, hori ez da horrela. Nazioarteko komunitateak esperientzia du, kasu asko daude. Badakigu 58 herrialde zeudela 58. urtean Nazio Batuetan. Gaur egun zenbat herrialde daude Nazio Batuetan? 185 kide daude Nazio Batuetan, herrialde daude zenbatuz gero Palestina. Horrez zer esan nahi du? Herrialdeak zatiezinak direla, ez? Ez zerezetik sortu dira. 185 herrialde. Eta hori nola gertatzen da? Baita ere, lortu daiteke beste herrialde batzuen babesa, hau da, ez dakit, imagina ezazue, ez zarete Frantziara joango esatera babesa emateko Euskal Herria independente izan dadin, guri de Gaulle generalak 57. urtean babestu gintuen, ez dakitak izuten edo ez, de Gaulle generalak 77an Montrealgo balkoi batean Gora Quebec Libre oio egin zuen. Imaginatu, François Hollande datorrela ona, Bilbora, dena delako tokira, eta esaten du, gora Euskal Herria askatua. Euskal Herria askatua. Guri izugarri gustatu zitzaigun de Gaulek egin zuenak 77an. Eta harro gaude horretaz. Eta hori da, probatzeko modu bat batzuetan, lortu daiteke lider politiko gauzarrarok egitea, baina barkat moderatzaileak ez dakigu zer esan duen. Zerbait esan du Argeliari buruz, baina ez du mikrofonan erabili. Ez gertatzen da Frantzian Euskaldunekin, bretoiak ere hor daude, edo korsoak. Duela urte batzuk, hain zuzen. Ezin zen herriei buruz hitz egin Frantziako legetan, baina hitz egiten denean nazioarteko komunitatearen babesari buruz edo nazioarteko arloari buruz, nik uste dut honena dela babesa lortzea, parlamentarioen babesa lortzea, hainbat herrialdetan lobia egin dezaten, presio egin dezaten ze Eslovenian, edo esperientzia hori izan duten herrialdetan guri laguntzea, edo Quebeceko parlamentariak, edo Eskozian, zergatik ezin dugu guk G7 independenteak izan euskaldunak, katalanak, galegoak, eskoziarrak,
Hau da, zergatik ezin dugu guk G7, G8 bat izan. Zergatik ezin dugu sortu talde bat, independentisten talde bat, borroka egiten dugunak guri eskubide hori aitortzeko. Arratsaldeon. Arratsaldeon, fui abogado hasta el año pasado. Abokatua izan itzen joan den urte arte. Galdetu nahi diot, eskatu nahi diot, azalpen bat, karreran lortu ez nuena. Esan zieten ekitatea zela beste bertute batzuez apaintzea. Baina nik ondorioz atera nuen nazioarteko zuzenbidea dela kontzeptu juridiko zehaztu gabe batzuk. Eta ez duela inolako irmotasunik ematen. Eta Danieli, esan nahi diot, galtu nahi diot, zergatik Kanada izanik, Montevideoko konbentzioko sinatzailea izanik, zate jartzen den hain tontoa Quebeceko independentziaren kasuan. Canadá, bueno. I don't think Canada signed the Montevideo Convention of 1933. Ez dakit Kanadak sinatu zuen Montevideoko konbentzioa 33an edo ez, baina nik uste dut herri bat dela, lurraldeak dituela, herritarra, gobernua, eta gaitasuna duela harreman internazionalak izateko beste herrialde batzuekin. Zure galderari erantzuteko, To give an answer, I would say this. I would say hauxe esango dut. Esango dut, that are not truly democratic. Benetan demokratikoak ez diren herrialdeak direla beti arrazoiak aurkitzen dituztenak edo formak aurkitzen dituztenak gu libre izan ez gaitezen. They forget that they became Beren herrialdean barruan dituzten herriak. Aztu egiten zaie, beraiek ere independentea izan zirela, Kanada independizatu egin zen, erresuma handitik, izan zen prozesu mantsoa, progresiboa, bitxia. And that's why we should always remind the people that Horregatik, don't want others to be independent, that one day they became. Gogoratu behar zaie herrialde hoiei, beraiek ere independente izan zirela noizbait. Ez zitzaiela gustatuko bestela esatea ezin zutela egin. Why are you, probably me, Beraz, zuk eta nik eta want independence? zure aitarekin, Independence for culture, denak guk independentzia nahi dugu zergatik, arrazoi kulturalengatik, ez dakit ekonomikoengatik, purposes. hau da, auzi identitarioengatik. Proud of who we are. Identitatea gu gara garena eta pozik gaude horretaz. And it's when this Guk gure burua, gure kabuz hitz egin nahi dugu, gure boza izan nahi dugu. Eta identitate hori it's respected. zapaldu egiten dute. Maybe we'll be happy with Zapaldu egiten dute, maybe we'll be Eta happy with the powers we have. Maybe we won't want more because we have enough. autonomiaz konformatu egiten garela hainbat kompetentziekin. Maybe there's Bueno, ez dakit okurritzen zait Suizaren kasua, where there's no secessionist movement, non denak funtzionatzen duen nahiko ondo zentzu horretan, not to be secessionist. beste herrialde batzuk, non Understand. sezesio mugimendu batzuk egon ziren, eta itzaltzen joan direnak ez dakit, herrialdeak bitxiak dira. Hau da, onartzen ez dutenean, beren herrialdeak, Saying beren identitatea zarrogan barrutela eta autonomia gehiago izatea. Ez dut ulertzen herrialde batzuk txorrota izten dutela, eta esaten dutela gehiago ez. Edo izan behar duzu, Quebec, answer is no. Kanadarrago, Quebecarrago baino. Zer esan bartzaile, ba ez herrialde hori. Ni Quebekoa naizela. Je suis basque. Je veux mon propre. Eta nire herrialdea nahi dut. Seguru zuek esaten duzuela euskalduna naiz eta ni euskaldun izan nahi dut. What Daniel says, and I think Bueno, egia esan, besterik gabe errepikatuko dut Danielek esan duena. actually it's Nik uste dut une historiko Actually, I batean think gaudela, we are now in a place much clearer for the purposes of rights of peoples than we were une historiko batean gaude, when Slovenia became. non argitasun gehiago dago, 91 baino gehiago Europako batasunean gaude. Any question. And I think the
eta somebody else asks, what should we be doing? kontsulta bat egitea ez litzateke kuestionatu behar. Beraz, horregatik galdetzen dugunean zer egin daiteke, planteatu daiteke galdera Europako Batasunari. Hau da, ea estatukide batek uko egin dezakeen kontsulta bat egiteko aukera, referendum bat egiteko aukera. Hau da, eskubide demokratiko bada, galdera hori planteatu beharra dago. Hau da, europarlamentarioek Europako Batasunean egin beharrekoa. Europako Batasuna nolabaiteko estatu federala izan nahi du. Non eskubideak banatu egingo diren horrela modu federalean. Hau da, Europako Batasuneko estatukide batek nola uko egin diezaioke konsulta bat egiteko eskubideari, konsulta soberanista bat egiteari galdera bat egin bartzaio Europako Batasunari, eta egin behar duzue. Eta hitz egin dezagun ekitateaz. Egia da, ekitate kontzeptua nahiko lausoa dela, ez dela oso argia. Esango du gainera ekitatea zuzen bidean ez dela ex aequo. Hau da, hori da esan barko nukeren gauza, beraz nahiko lausoa da, ez da oso argia, eta erabili dezakezue zuen alde, baldin badakezue ondo egiten. Beraz horregatik, ez zuen kalkulu horri egin behar duzue, aktibo eta pasiboek ikusi non dauden, jakin, ze argudio erabili behar dituzuen, Eskoziarren kasuan adibidez, ez da inolako zalantzarik. Erresuma Batuan ni gaur egunan bizi naiz, gobernuak Britaniarra jadanik bere zerrenda egiten ari da, bere kalkulu horria egiten ari dira Erresuma Batuan. Eta Eskoziarrek zer egiten dute? Bazaltasunak dituzte, ez dutelako informazio horren berri. Seguruenez hori izango litzateke zuen kasua hemen. Hau da, egoera hori ez da oso justua, ez da ekitatiboa ikuspegi horretatik. Eta erantzi nahi nuen, ze erreferenduma egin genuenean 95ean, urriaren 13an izan zen, eta irailaren 12an sartu ginen gobernuan. Eta Jacques Parizeau, lehen ministroak, erabaki zuen ministerio berri bat ingo zuela, berregituratzearen ministerioa. Eta hortik aurrera aditu mordoak, ekonomian adituak, denak ordainduta Kanadako gobernuaren aldetik, kalkulatzen hasi ziren guztia. Zete baterako nik lan egin nuen batzoratako batean, aktibo militarren gaineko batean, eta benetan harrigarria zen. Imaginatu, submarinoen kasuan, kalkulatu bartzen, zenbat balioko zuten denboraren arabera, ea horren egin nuen edo ez. Guri ez zitzaizkigun tankeak interesatzen, eta tankeak ere ez. Guk nahi genuen estatu baketsu bat izan. Ez zaizkigu tankek interesatzen, gehiago erietxeak. Baina, zer esan nahi nuen, seguruenez, berandu iritsi ginen prozesu horretara. Alderdi politikoek hori egin barko lukete. Ez dakit fundazioaren presidente jaunari izan barko nion, mekanismo hori martxan jarri barko litzatekeela. Aurkitu behar dira aditu intelektualak, adituak, zuzen bidean, edo ekonomian, konprometituta daudenak Euskal Herriarekin eta bere independentziarekin, eta lanean hasi orain. Saiesteko Eslovenian gertatu zena, ze hori dena izan zen independentziaren ondoren, edo guri gertatu zitzaiguna. Lehendik egin duguna, baina berandu xamar. Eta orain, da unea. Orain prest zaudete hemen Euskal Herrian independente izateko, baina baita ere segurtasun sare bat izan behar duzue prest. Zuen jendeak jakin behar du zer kostatuko zaion, eta horrek logika izango du ere ikuspegi ekonomikotik. Behar bada proiektu egokia izan diteke fundazioarentzat. Eskerrik asko etortzeagatik, agradecer a los ponentes y también a los organizadores. Eskerrik asko izlariei eta antolatzaileei eman diguten aukeragatik. Escuchado.
entzuteko aukera emateagatik argi dago erabakitzeko eskubidea gizarte zibilen kasuan gaur ordua iritsi da Katalunian ikusi da gizarte zibila antolatuta dagoela, hau da, herritarrak mugitzen dituzte partiduak eta hau da behar bada egin daiteken bereizketa edo berritasuna. Suzesioaren kasuan hor badago berezitasun oso handi bat. Hemen Euskal Herrian aldi berean estatu europarra da, Nafarroko estatua estatu konkistatu bada, bi potentzia aldamenekoen artean, Frantzia eta Espainiaren artean, eta denok ezagutzen dugun fetxetan 1512, 1620, 1841, 1894, altxamendu bat izan zen, gizarte guztien aldetik. Beraz, hemen estatuen ondoren gotza horretan disoluzio bat, baina gehiago izan ordez, edo segregazio, edo separazio bat izan ordez, sezesio bat izan ordez, izango litzateke deskonkista bat. Hau da, segurunez ez da kontuan hartu, naiz eta 20. mendean, 19. mendean, konkista egoerak egon ziren, estatu bat bestearen gain, eta hain zuzen konkistatzailearen eta konkistatuaren arteko harremana, deskonkistatzen dena, izango da eskatzea kalte ordainak konkistarengatik. Ze kalte eragin ziren, kalte ikaragarriak herritarrei eta baita ere nazio konkistatu horren aukeretan. Esaten dudan hau, oso gaur egungoa da, eta indar bete-betean dago. Ze Espainia eta Frantziaren artean indarrean dago ituna, zinaren bitartez markatzen den bi estatuen arteko bereizketa, literalki esaten du bere lehen artikuluan, kontuan hartu dutela 1856an, hau da, 1851an, Espainiako muga Ebrotik Pirineotara eman ondoren, eta itun horretan esaten dute, kontuan hartu dutela ze egoera zegoen separazioaren aurretik edo Nafarroen artetik. Mesedez, galdera lehen bailen. Galdera literalki denontza da. Hau da, zergatik ez da kontuan hartzen edo errealitatea, hau da, konkistatua, errealitate bat, herrialde konkistatu baten errealitatea. Well, the only case that possibly could be analogous to what you kasu bakarra okurritzen zait, hartzekoa izan daitekena, hau da, estatu baltikoak izan daitezke. Estatu baltikoetan gertatu zena, disoluzioa gertatu zenean, Sobietar batasuna disolbetu zenean, kasu horretan, estatu horiek estatuak ziren, eta berriz ere estatuak izatera iritsi ziren, rekonstituzio bat izan zen. Ez nago oso ziur erabiliote daiteken kuestio hori. Egia esan, ez dakit beharraina Euskal gaiari buruz, bakarrik azken garaian ikasi dudana, baina estatu baltikoetan ez zuten ordaindu behar izan. Hau da, lehenik eta behin egin zena izan zen, gertatutakoa bukatu eta berriarekin hasi. Sobietar batasun oian ez zuten errekonozitu okupazio bat egon zela. Eta beraz, mantendu zuten argudio bat, jarraitutasun bat zegoela okupazio erreala egin zen bitartean. Ez dakit zuen kasuan, hainbeste mendetartean egonik, nik uste dut Baltikoek libratu egin zirela Rusiarren gandik, zure baino lehenago. Ez dakit hori da okurritzen zaidan egoera antzekoena, nazioarteko zuzenbidean. Baina horrek ez du esan nahi, auzi horiek ezin diren argudiatu, paketearen barruan, proposatu ahal izateko disoluzioa.
konpentsazioari buruz hitz egin duzu, eta bai, banatu daiteke kapitulo aparte bezala ze izango genituzke ondasunak eta estatuko zorrak. Esate baterako, Bosniaren kasuan, konpentsazioak eskatu nahi zen zizkioten gerraren ondorioz. Kalkulu hori beste orrialde batean egin zen. Kalkulatu ondoren aktiboak eta pasiboak berazuen kasuan, esan zen ezaken disoluzio bada eta ez sezio bat. Eta hortik aurrera aplikatuko litzateke beste baldintza horiek. Bueno, niri okurritzen zait beste paralelismo bat. Ez oso sezioari edo soluzioari buruz baizik eta nazionalizazioari buruz. Ez dakit gogoratuko zareten Allende jaunaren kasuaz. Txilen, 1971 urtean, uste den nazionalizatu zirela jabegoak, enpresa amerikarrak, eta Allendek esan zuen, ez soilik ez dizuegu ezer zor, enpresei baizik eta enpresa horiek guri dirua zor digute, ze etorri dira espoliatu dituzte gure meategiak, gure mea baliabideak. Beraz, konpensazioi buruz hitz egiten dugunean, bueno, esan dezakegu, ez diegu ezer zor, baina haiek zor digute guri, baina gogoratu ze gertatu zitzaien Allende jaunari, noski. Posizio nahiko arriskutsua da nire ustez. Ez dakit, uste dut zuek behar duzuena edo Esloveniak beharko zuena bere garaian izan zen negoziatzaile gogorrak izatea. Hola gauza gogorrak esatea negoziazio maietan. Gogorra ekartzea Espainiari ze gertatu den urte horietan guztietan eta hortik aurrera baitzegin dezagun zifre buruz. Eta hor, bueno, enduko mezortzi. Beti hasi alik eta basuen. Bueno, guk dugu erretarren 24 Quebecen barne produktu gordinaren 1/20, baina noski. Hor koherentzia falta bat dago. Au Canada et Bas Canada, we had no debts, and Ontario had all these debts. And so you have to take that into account. So Kanadako iparreko eta hegoaldeen arteko, provintzien arteko loturan galdu egin genuen horregatik. Ez du izan behar, ez 24, ez 20, baizik eta 18. Haiek 123 hasi ziren. Beraz, negoziazio horiek izan genituen. Eta orduan, arrezkero, bueno, orduan haien ez du 23 izan behar, igual 120 izan behar du. Beraz, behar bada, zu izan behar duzu negoziatzaileetako bat. Bueno, yo no se me oye. No pregunto como presidente, sino... Bueno, ez du presidente gisa galdetzen, baizik eta herritar gisa. Galdera bat anarentzat eta beste bat Türp jaunarentzat. Vamos a ver, Ana. Ana. En caso de Eslovenia... Esloveniaren kasuan, pues quizás aquí behar bada hemen, behar bada desberdina izan daiteke aplikatzeko orduan ze une honetan Espainiako estatuan Euskal Herrian 3 errealitate administratibo desberdin ditu. Bat autonomia erkidegoa, beste bat foru komunitatea eta bestea iparralden dago. Gaia da autonomia hauek eta biak Espainiako estatukoak dira, beharraina autonomia ekonomikoa dute, zor publikoa ere jaulkitzeko. Beraz, Esloveniaren kasuan importante balin bada aktiboen balorazioa eta pasiboena, hau da, zer zuen eta zer duen estatu zentralak, herri berri bereizi horrena, apartado o libremente determinado. Bueno, hemen, nik esan diezazuket, Nafarrei hain zuzen ere, bosta jolako zitzeguela aldatzea, Doñanako, ezak zer edo, Palazio Realeko zati bat hartzea, gure zitzeguke gehiegi ajolako. Logikoki, orduan du berbalin bada, nik uste dut, izango litzekela, prezio bat ordaintzea independentziagatik. Nik ana galdetu nahi dizut, beste gauza bat. Adibidez, hemen,
autonomia erkidegoan enpresa batzuk daude, kotizatu egiten dituztenak zerga ikaragarri handi batzuk. Eta, esate baterako, BBV, banketxe bat, Iberdrola, konpainia elektriko bat, eta Petronor, erregai enpresa bat, eta hemen Nafarroan, adibide bat jartzeagatik, Volkswagen eta Opus Deiko unibertsitatea. Horiek dira, bi unibertsitate handienak Nafarroan. Zer gertatu zen Eslovenian enpresaiekin, Jugoslaviko enpresaiekin, lokalizatutak zeudenak Eslovenian, eta sezesioarekin alde egin ahal izan zutenak, edo deslokalizatu zirenak, hemen izan dezakegu beldur hori, BBV, Iberdrola, edo Opus Dei unibertsitatea deslokalizatzea eta zergak eramatea. Hori ekonomian importantea da. Eta bigarren galdera da, ea horrelako zerbait gertatu zen Eslovenian. Eta bigarren partea izango litzateke, herrixeak bere aurrezkiekin, hau da kaleko jendeak, dirua banku batean gortasunak bankua Jugoslaviarra zen edo Esloveniarra zen. Hemen hain zuzen ere, izan dezaket, Euskal Herrian, alderdi administratiboan, aurrezki kutxa bat duela. Eta baita ere banku bat badago mundu mailan potentea, BBVA, eta susmatzen dut independentzia egonteko orduan, Madrilera joango litzatekela. Gauza bera hemen Nafarroan ez dugu bankurik, kendu egin digute ez dugu ezer. Zer gertatuko litzateke aurrezle txikiarekin, diru txoa gordeta duena, zer gertatuko da nire diruarekin? Eta bukatuko dut, eta zergen auzia hemen Nafarroan eta autonomia erkidegoan ez litzateke arazo handirik izango. Eta galdera txiki bat, Türk jaunarentzat. Abusatuz pixka bat, oso irekia zarelako, iruditzen zait, gutxienez, Kanadako estatuek uzten dizuete referenduma egite, hemen ere ez. Egia da, Espainiako imperioan 16. mendean hasi zirela herrialde konkestatzen, Hego Amerika, Erta Amerika, eta baita ere Ipar Ameriketako lurraldeak, eta Europako herrialdean eta Italian, Filipinetara iritsi ziren, eta Nafarroa ere konkistatu zuten, eta konkistatzea gelditzen den bakarra hau da Nafarroa. Beraz, Türk jauna, mesedez, esan, Kanadan, edo hemen, deklaratzen baldin bada sezezioa edo independentzia Quebecen, zer gertatuko litzateke Kanadako estatuak tankeak bilatzen badizkizute. Hemen independentzia aldarrikatzen badugu, Espainiako armada baldin badator, esatera isil zaitezte hor dituzuelako tankeak. Okay, well, I'll just answer the part that Daniel, what happens when they send tanks? Erantzungo dut, zati bati bakarrik erantzungo dio, ze uste dut tankei buruz ez egin behar dudala Eslovenian. After 24 hours, that's what happened in Slovenia. That's how we Eslovenian, 24 orduko deposito bat dute, hori gertatu zen Eslovenian. Irauntzien, gasoilak irauntziena, eta gero pankeak gelditu ziren ez genielako gasoil gehiago eman. Ez zuten uste herritarrek aurka egingo zietenik, beraz, galdu zuten horre ere bai. Ezakit, nik uste dut orain egoera asko aldatu dela, enaiz imaginatzen egoera hemen Espainian horretara iritsiko zenik. Ez dut uste Europako batasunak horrelakorik utzi zuenik. Beraz, ez dut imaginatzen horrelako eszenario bat. Eta zer egin enpresekin arriskua
egon ez dadin, hau da, Euskal Herria libre batetik zateratzeko negoziatzea. Enpresak hemen daude, beren arrazoirengatik, eta arrazoirengatik gelditu nahiko dute. Hemen daude eta ez daude bezitoki batean. Nik uste dut Euskal Herria estatu independente bat izatea, Europako batasunean, negozioak egin ditzakela, orain arte egin duen bezala. Ez dakit egin dezakezuen edo ez, ez dakit zuen kontuak bat datozen edo ez, esan dezakezuen gutxiago kobratu zenezaketela. Eta erabaki horretara iristeko zuen kalkulo matematikakoak inbertu zuen. Katalunian ere bai, Eslovenian egin nuen bezala. Eta seguruenez oso errez duzue hemen. Ze gehiago ordaintzen duzue, kobratzen duzuena baino. Ospe ona duzue bankuekin, eta bankuek badakite ordainduko diezuela. Eta hori da importantena. Eta bankuekin egiten dien negoziazioak funtsezkoak dira eta bankuak dira lehenengoak etorko direnak zuen atera. Komentzitu behar duzue BBVA edo Volkswagen hemen gelditzeko. Zuen kontuak egin behar duzue. Txiko andre batek egiten duen bezala. Kalkuloik egin behar dituzue beraz, mezu koherente bat bialtzeko. Beraz, enpresiken hitz egiten duzuenean, bankuekin, FMI-arekin, posizio koherente bat izan behar duzue. Zuen negoziazioak egiterak orduan, nik komentario badu zure lehen galderari dagokionez, eta gero nahi baduzue tankeaz eta armadez hitz egingo dugu. Pagizo jauna. Minik Quebeceko lehen ministroa 95ean galdu genduen erreferendu horretan gutxigatik egia esan. Oso aktiboa zen eta ekonomista da, Parizo. Oso ospetsua da, unibertsitateko irakaslea, eta gizon hau. Eta referenduren aurretikan, gizon honek martxan jarri zuen O izeneko plana. Ez dakit zer esan nahi zuen O horrek. Zertzen O plana, beraz banku nagusiak, sindikatu nagusiekin ere bai, ni ere bazkidea naiz, sindikatu nagusian, beraz negoziazio sekretuak egin ziren. Pertsona kontaktu berekin egin ziren. Emakumeek eta gizonak kezkatuta zeudenak ere beren ongizatearekin. Jakin ez zuten aterako zen referendum hortatik. Beraz gizon honek, Quebeceko gure presidenteak, dena antolatu zuen modu batean, ze baiezkoa aterazkero kontsultan, likidezia nahikoa egongo zen, beraz norbaitek kanpotikan Quebeceko ekonomia desegonkortu nahi bazuen ezingo zuen egin. Eta gizon honek zer esan zuen? Gizon honek esan zuen, oraindik ere Quebeceko herritarrei informazio eman behar nien, akatsa egin duen, oso negoziazio sekretuak izan ziren, nik uste dut horrek lasetu egingo zituela. Ez kezkatu, jende asko esaten dizue dena gaizki joango dela baiezkoa botatzen baduzue. Eta inork ez dizue esan, dena prest zegoela, dena ondo ateratzeko, baietz aterazkero. Bera konbentzitu zituen hainbat pertsona, ezagun, etzian eroso independentista argiak irteteko eta adierazpenak egin zitzaten herritarrak lasaitzeko eta esateko ez zela zer gertatzen. Eta tankeekin zer egiten dunik tankeekin, hau.
Tiananmeneko plazako gaztearen antzeranik hau egingo nuke, tankeren aurrean jarri. Eta hor zer, saiatu daitezela ni hiltzen. Zergatik independentzia nahi dudalako Quebecen, eta nire nitzake bakarki egongo tankaren aurrean, asko egongo ginateke. Hori da egin behar dena. Uste dugunean, gure herrian sinesten dugunean, ez dugu utzi behar tankeak sartzen. Eta okurrituko balitzaie, ez genieke utzi behar. Nik uste dut hori ez dela Quebecen pasako. Ze, Estatu Batuarrak ere, edo Frantziarrak, edo Europako beste herrialde batzuek ez lukete utziko hori gertatzen. Hain demokraziaren kontra dagoen zerbait delako. Pentsa ezina. Bueno, una última pregunta para azken galdera Ana Sladichentzat. Independentzia lortu aurretik, hau da, zegoera, zegoen. Bueno, funtsezko kontua da, bigarren diapositiban esaten nuen, zuzenketa bat genuela 10. zenbakia konstituzioan, non esaten zen, Jugoslaviako 74ko konstituzioan hitz egiten zen sezeziorako genuen eskubideaz eta autodeterminaziorako eskubideaz. Hau da, Auzitegi Gorenak esan zuen zuzenketa hori inkonstituzionala zela. Eta serbiarrak emendakinak aurkezten joan ziren, autonomia, Kosovoko autonomia indargabetzeko, baita ere 70ko konstituzioa indargabetzen joateko. Beraz, horregatik esan dut hasieran gure krisia konstituzionala eta ekonomikoa izan zela, ze konstituzioak existitzeari utzi zion. Beraz, Jugoslavia estatu bat zen, baina inkonstituzionala, ez zelako 70ko konstituzioa aplikatzen. Eta, hortik aurrera, herriak funtzionatzeari utzi zion. Esloveniarrek eskainoak utzi zituzten, eta 4 hilabetean dena lertu zen. Eta zergatik izan zen hain azkarra? Tribunalak, Jugoslavian, ez zuelako jaramonik egin. Hau da, esan zuten ez, eta ez, eta ez etengabe. Eta ez horiek ez zuten inolako zerikusirik herritarren sentimenduekin. Nire aita erreferenduma antolatu zuen Eslovenian, gobernu teknokratan egon zen, eta politikari gehienak kontra zeuden. Referendumaren kontra zegoen, ez zeketelako zeaterako zen. Nire aitari aurrekontu bat eman zioten, sekretua, eta baita ere sekretuan isilpean hornitzailei esan behar izan zien, gero agorrenduko zitzaiela. Konbentzitu behar izan zituen beste politikari batzuk, herritarrek alde egingo zutela. Ze politikariek ez zuten sinesten. Eta herritarren 98%ak alde botoa eman zuenean, politikariek izan ziren den herrituak. Beraz, ze gertatzen da historia zure esku hartzen duzunean. Bueno, hor pertsonak dira importanteak, herritarrak ez politikariak, herritarrak dira eta herriek dute eskubidea. Bueno, ez dago galdera gehiagorik, presidenteak itxiko du orduan. Ez ez besterik geratzen, esateko, eskerrak etortzeagatik, eta iragartzen dizuet, 3. hitzaldi bat egingo dela, Alkartasuna Fundazioaren eskutik, eztabaidatzen jarraitzeko independentziaren inguruan. Kataluniatik eta Eskoziatik etorritako isleak izango ditugu. Eskerrik asko, Ana Starik, Monsieur Tir, eskerrik asko.
Eta hurrengo arte. You were splendid, both of you.